Gaztezulon, ilusioa egiten digu bidaiatzeak, baina are ilusio handiagoa Amarna Millerrekin hitz egin alizateak. Tame Impalaren azken diskoaz, Sakil Sarketa Bikoitzaz, feminismoaz, literaturaz eta konposta egiteko moduetaz solastu da Leire Palaciosekin. Joseba Ponce sortzeko jaio dela aitortu digu, bi urtez bakarka sormen prozesu musikalaren kiribilean murgildu ostean, Klonen Klana oholtzaratuko du. Infosazpirratiko profesionalei zorionak eman nahi dizkiogu Gaztezuloko lantaldeko kideak. Zurin Amaguregi solastu da Eider Olazar eta Xabi Abasolorekin, 10 urteen errepasoa egin eta etorkizunerako erronkak kontatu dizkiote. Anariren oreinak poema bia puntu izanik eraiki du erreportaje fotografikoa Galder Izagirrek. Emaitza gure horri galdeetan baino ezingo duzu ikusi. Lortu Gaztezulo kioskoan edo egin urte osoko arpidetza 22 euroren truke. Bai, 22 euro baino ez urtean. Zerentzain zaude?